azkenean arralden geratuko zara. Ez dago arralde baina toki hoberik. Goen kale amaitxu zanean, egia esan, geratu ginen pixka bat holan triste, pila bat urte on ginen hor, bai teknikariak, aktoreak, jente asko hasi izan hor, eta hori industriarentzat ere importantea zen. Eta hori bukatu zanean, bueno, inok ezekien ia fikzioa zer gertatuko zen edo ez. Sortu gendun telesail bat, guretzako egoera hortan oso importantea eta ilusionantea zen. Batez bezan epoka, dekoratu naturaletan dena, lokalizatu gendun leku zoragarriak hemen Euskal Herrian eta kontatzen gendun historia polit bat, bi familia garai hartan bizitzen zirenak. Hori uda hortan grabatu gendun, egia esan gehiago zen egin, ikuste gu gustora geratu ginen, produktuarekin, emaitzakin. Aitaren etxearen kasuan hori izan gure asmoa zen, denboraldi bakoitza hamarkada batean kokatzea eta horrela jun pixkat gure historia kontatzen, ez? Aitaren etxeak bazeukan olako maitasun historia bat, bi familia arteko gatazka, baina aldi berean gauza asko kontatzen genituen, edo kontatu nahi genituen, ez? Nolabait, etaren antzeko zerbaiten sorrera bazegoen, langile mugimenduaren hasiera, hainbat gauza bazeuden, ez? Hor islatu nahi genituenak, eta asmoa zen denboraldi bakoitza hamarkada batean kokatzea eta horrela aurrera jutea gure historia pixkat kontatzeko, ez? Eta, bueno, egia da erronka zaila zela, Goen kaletik gentozen, zoritxarrez nik uste dut ere, euskarazko fikzioak konsumitzeko ohitura ere nahiko galduta zegoela eta horrek guztiak nik uste dut eragina eduki zuela, ez? Bertan bera gelditu zuela lehenengo denboraldiaren ostean. Goazen nik uste dut, nik behintzat, 20 urte daramatzat eta personalki uste proiektu gogokoena edo kutxunena dudala edo esan ezakela goazen dela badituen, atzetik dituen hainbat gauzengatik, ez? Goazenek izugarrizko arrakasta eduki zuen bere momentuan, arrazoi konkretu batzuengatik eten zen bere egunean, eta orduan guk argi genuena izan zen, pixkatera Aitaren etxearen emaitza ikusita, ezin genuela telesail soil bat aurkeztu, baizik eta telesail horren inguruan beste hainbat gauza eduki behar zituela, jendeak jakintze zen goazen itzultzen zela. Eta guk abantaila bat balen bagenuen Disney edo beste kateekiko zen gertutasuna. Hasiera-hasieratik argi genuen goazenek izan bertzuela ez telesail bat soilik, baizik eta antzerki obra bat, eduki behar zituela kalean hainbat emanaldi, aplikazio bat, eta orduan hasiera-hasieratik horrelako proiektu bat pentsatu genuen, eta aldi berean gu biok ibili ginen finantziak eta gehigarri baten bila, zeren beti aitzakia izaten zen, edo, umeek ez dute telebista ikusten, edo umeen audientzia gutxiegi da guretzako telebista generalista garelako, ez? Orduan, hortik gure apostua handia izan zen, oso gauza personala bezala uste hartu genuela biok, goaztenen itzulera, eta hortik, hori zuk esaten zenuen bezala, proiektu global bat sortu genuen. 2008an egin gendun pelikula eta hortik honean 16ra nabaritu gendun kriston diferentzia, jentea orduan teknologia, YouTube eta horre denak ez zeuden, eta orain jente guztiak bai bideoklipa, bai beste herri alde batzutan eitzen ziren programatan danak, eta orduan nabaritu gendun bai dantzatzeko, interpretatzeko eta beste base bat zegoela, eta gu eurekin hasi ginen lanean. Bebai ezagutu gendun gure aurreko programan biki batzuk, Twin Melody, eta eitzen gendun, hauek eurek ja sortuta eurena, zokaten bebai
bueno, euren kanala YouTubekua, bere jarraitzaileak, eta esan genduen, igual, sortzen badugu eurentzako histori bat, euren inguruan, badaukagu beste sare sozialak hor gure proiektu biribila hortan sartzeko bai, eta eurekin ere hasi ginen, interpretatzeko hasi ginen, sufritzen, denekin, eta beti bezala, eta gero joan ginen ritmoa hartzen, eta egia zen hori 2016an, 2017an hasi zirenean ja maila zegoen, eta ikus nabaritzen zen, barria sartzen zena, 2016 nekoekin parian, beste neurri baten zeuden. Ez dago, arrobia bai dago, baina gero landu egin behar da, eta lantzen danean ikuste dut badagoela. Aktoren hobekuntza horrek ere ekarri zuela gaietan eta ere salto bat ematea ez, beste gai batzuk jorra genitzakela, lehenengo denboraldian oso gauza basikoetara jun, eta gero pixkanaka eurek ere hobetzen doazen heinean, guk ere beste gai batzuk landu genitzakela ez, nik uste dut hor izugarrizko jabik izan duen dela, 2008-tik 2016ra saltoa izugarri izan zen nik uste dut, eta urtero ikusten dugu orain denek dakite gitarra jotzen, ukelelea, abesten, baina antzestea zailagoa da beti norbait behar dezulako ez. Azkenean abestea, gitarra jotzea eta zure etxean egin dezakezu, zuk bakarrik egin dezakezu, YouTubeen tutorialak ikusi, talentoa behar da noski eta kristona dago, baina antzestearena zailagoa da. Orduan nik uste ere hortik, telesaiak ere gora egin zuela, gaietan eta zea, aktorek gora egiten zuten heinean, ez? Horrek ekarri duela ere, gure ingurura etorri direla hainbat erakunde. Laguntza eske, kolaborazio eske, eta bazagit, minbizia izan duten, esmotilak, naizen elkartekuak, eta horrek aberastu gaitu gu, ni lehenengoa, gauza asko ikasi ditu dalako prozesu hortan, aberastu du proiektua, eta nik uste dut horrek oso gauza politak biziarazi dizkigula, ez? Aurten ere denboraldi berrian Down sindrome duen aktore bat edukiko dugu. Iaz ihesaldia grabatu gendun, zan historia bat hor genuena, igual beste formatu baterako pentsata zegoena, eta telebistak deialdi egin zuenean eskatzen pixka bat telesaiak, mini telesaiak egin nahi dula, lau atalekoak eta hori, guk esan genuen nik uste dut historia badaukagula. Aldi berean historia esan erreza produzitzeko, esan kartzela batetik ihesaldia, tunelak eta egin behar, zeukan gero bere eskutuan daude, zeukan punto klaustrofobiko hori, iluna, eta zeukan bere gauzak, baina ni oso gustuak geratu nintzen, bai kontakizunarekin, gidoiarekin, aktorekin eta emaitzakin. Ai, venga, erantzun! Kaixo! Ei! Ala, kalean zaude? Bai. Jo, eske hainbeste aste ondoren etxean sartuta, kalera irtetzeak sekulako energia ematen dit. Ja, imaginatzen dut. Nik ere kaletik ibiltzeko. Konfinatu egin duzen martxoak 14 batean eta gure artean asteburu hortan bertan itzen genuen eta orain zer, arazo potolo batean sartuta daude. Eta gure asmoa zen martxoaren 28an ni neukan biletea Argentinara joateko gure pelikula preproduzitzen azteko. Eta maiatzak 11an. Maiatzak 11an azten zen rodajia 5 astekoa Argentina. Horratik datak oso ondo ditugu eta esan genuen eta orain zer, eta orduan... Orduan pelikula bertan bera geratu zen, ze Argentina itxi egin zen, eta orduan geratu ginen, orain zer, zerbaiten behar dugu, eta konfinatuta ongo gara, eta ia zer. Eta asteburu hortan bertan, larun bat 14 izan zen, asteburu hortan bertan, hitz egin genuen eta esan genuen, gure inguruko neska mutil guztiak etxean sartuta egongo dira, ondo legoke beraientzako kontatzea guazeneko pertsonaiak nola ere diren hau guztia bizitzen,
mezu positibo izan dadin, eta gauza asko zatu daitezen. Eta, esan genuen, guazen hori proposatzea. Eta hortik asteburu hortan bertan deitu genuen ETB-ra, eta esan genuen, ideia hau daukagu, probatu zazue, intzazue ia bat, ia zer gertatzen den. Eta gustora geundenez, esan genuen, eta zergatik ez helduekin, ez? Orduan hori seginen bueltaka, ia ze benetako bikoteak ezagutzen genituen. Aktoriak eta bikoteak, ze karo, inor ezin izan beste eren etxera. Moitu, eta ja hori ginean, gu ere bideo bidez noski, hau eta beste, eta hau kontatzen badegu eta hau. Eta aste hortan bertan, proposamena jarri genuen, mai gainean ez, telefono bidez eta... Telefono gainean edo bideo gainean? Eta berri izan ez behira, bikote hauek ditugu, personaje hauek ditugu, pentsatzen dugu hau eta hola izan daitekela, emai guztu aukera, baina gioiek oso ondoen behar dute eta personajeak eta... Eta posible da, eta ingo duzu, eta utzi pentsatzen, hor egon ziren astebete dolo pentsatzen, eta gero... Deitu zuten, baina bi aste barru... Aurrera, baina 10 egun barru emisioan, asteazkenean emisioan egon behar gara. Ze bestela, pandemia igual amaituta egongo da, konfinamendu amaituta egongo da, eta honek ez dauka zentzurik. Esan, ETB-en basamortu bat egon da, oraindik ere nik nahiko basamortutzat emango nuke, eta orain astean behin telesail bat dagoen, baina oso hilabete gutxi egongo dira, eta guk 2019an ihesaldia egin genuen. Eta basamortu horrek nik uste, kalte handia eragin duela hainbat sektorean, jakina, gioilariak topatzea gero eta zailago delako, hemen zoritxarrez gioiarekin gauzak gutxi egiten direlako, aktoreentzako, teknikarientzako, hori guztia gogorra da, baina baita ere ikusleentzako eta batez ere ikusleentzako, zeren euskeraz kontsumitzeko ohitura galduz gero asko kostatzen da ohitura hori berreskuratzea. Gure asmoa da jarraitzea fikzioa grabatzen, baina ez dakigu jarraituko duten tematika honekin, formato honekin, 4 kapitulo, horren zain gaude. Espero dugu, lehengo basamortua ez etortzea, eta orain ari diran telesaiak itzen, bide bat zabaltzea, ez?